pausuan arras, gorputzetik 2 metrora. Aurkezle mutuak emanaldia berehala hasiko dela iragarri du. Baldintza bakarra dago. Ez dezala mikrofonoak agindu. Ez dezala mikrofonoak agindu. Eta ausartu da lehen katamaloa, eta ozen dio. Gezurra esan izun, oihartzunak egia itzuliko zizulakoan. Errezkadan datoz beste aitorpenak ere. Otalorea hasi da alde egiteko autobusa hartu zenuen geltokian. Zaindu gabeko lorrategia da, zure oroitzapena. Deitzeari utzi zenion egun batean eta nik zure ahotsa entzuten dut. Telefono hartzen dudan badutzean. Berri dio ze adinetakoak diren, elkar ikusi gabeko egunak. Izildutakoak errepikatzen gabiltza ordutik. Izildutakoak errepikatzen gabiltza ordutik. Izildutakoak errepikatzen. Egunean argitan sarratu dute, bihotz bakastien grua. Nork bere bidea hartu du, ez beste inorena. Eskerrik asko.